Ongi etorria guztiei, bereziki gaurkoan mahaikide ditudanei, Jose Angel Medina, Euskadiko Arkitektura Institutuko zuzendaria, eskerrik asko etortzeagatik, Ana eta Ane Rotaetxe ondarearen Europako jardunaldien bulego teknikoko arduraduna. Gaurkoan, Europear ondarearen jardunaldien aurkezpena daukagu, 9. edizioa jada, bai Gipuzkoan eta bai Europan ondarea ospatzeko eta funtsezko eta gizartean duen funtsezko papera aldarrikatzeko aukera paregabea eskaintzen digu berriz. Aurtengo leloa ondarea eraikitzen, construyendo cultura edo kultura eraikitzen, eta ondare arkitektonikoa izango dugu ardatza. Apirilaren 7tik ekainaren 1 arte, kulturako web orrian izango duzute eskuragarri informazioa, pertsona fisiko erakunde edo enpresek aukera izango dute beraien ekimenak aurkezteko eta egitasmo honen parte izateko. Aukera paregabea ematen diogu baita ere ondarearen historia, gure historia modu kolektibo batean eraikitzeko, hori du helburu eta ardatz egitasmoak berak. Gogoratu Europako Kontseiluak bultzatuta hiru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak elkarlanean egiten dugun programa bat dela. Aurreko urtean 107 ekintza antolatu ziren Gipuzkoako 33 udalerrietan. Eta nik besterik gabe Jose Angel Medinari emango diot hitza. Zure. Mila esker gonbidapenagatik. Prentsaurrekora etortzeagatik eta jardunaldi hauetan parte hartzeagatik. Aldundian gaudenez nik baita komentatu nahi nuke, eskertzekoa dala, eskerrak eman nahi deula, ze guk hemen Donostian gaude aldundiari eskerrez, hor Santa Teresako konbentua, seguraski ez dakizuenei, Eusko Jaurlaritzak eta aldundiak, Gipuzkoako aldundiak duten, konbenioari buruz, esker han gaudelako, ez? Nik ze esango nuke, arkitekturari buruz, aurtengo jardunaldia, barkatu, ze arkitektura izatea, guretzako zoriontzekoa da, ez? Zergatik gure institutuaren, misioa berez, arkitekturan duen paper hori aldarrikatzea da, ez? Nik ez dut esaten, Mies van der Rohek esaten zuen, ez? Zeitgeist edo, arkitekturak bazuela kultura, momentuko kultura horren, aztarna uzten zuen, erabateko, materialtasun hori, materialtasuna egiten zuen, fenomeno bat zela, ez? Eta berez, horregaitik oso pozik gaude aurtengo gaia hori izatea. Guk institutua existitzen duen, momentutik eta gure ekipoa sartu zenetik 2019an beti parte hartu izan dugu, eta berez iazko gaia oso politxa izan zen, non, Euskal Herriko bideek, zuten importantzia, ez da, hirien lotzeko egitura hori lotzeko egiteko zuen, indarra azpimarratzen zuen, eta antolatu zen halako road movie edo antzeko, ekitaldi bat, non bideak, autobus batekin, jende pila bat gora eta behera, izan genituen, eta bai arkitektura bisitatzeko, aukera, ez. Este año, aunque en realidad hoy es solo el anuncio, la convocatoria formal será en los próximos días, y el propio instituto también dirá exactamente cuál es el papel. Si puedo, me dicen, me dejan apuntar un poco cuál va a ser el propósito del instituto, ¿no? A nosotros nos interesa mucho, el impacto que tiene la arquitectura en la vida, corriente ordinaria de la sociedad y el poder que tiene de construir esa cultura, ¿no? Y nos habíamos fijado en que, desde el punto de vista patrimonial, por desgracia, hay edificios que pasan a la historia y sin un registro adecuado, ¿no? En ese sentido, Queremos enfocarnos en la capacidad que tiene en concreto el cine, tanto documental, pero seguramente más de ficción, en la capacidad de registro de todos esos escenarios que quedan para siempre en la retina, ¿no? Entonces, bueno, nuestra propuesta irá por ahí. Sobra decir la cantidad de películas que tenemos con grandísimas casas que comparten protagonismo, ¿no?, con los actores. Y bueno, por lo tanto, insisto, nuestra convocatoria y propuesta aparecerá en próximas semanas y yo le auguro a las jornadas de este año pues bastante éxito, ¿no? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jose Angel Ane. Kaixo. Gaurkoan, nahi genuen aurtengo edizioko gaia aurkeztu, ez, arkitektura, horregatik, lelo hau aurkezten dugu baita ere gaur, publikoa egiten dugu, ondarea eraikitzen construyendo cultura, eta horregatik daukagu baita ere Josean, eta nahi genuena gai honekin zen pixkat zabaldu, ez, arkitektura ez dela bakarrik, ez direla bakarrik eraikinak, baizik eta, eraikinak posible egiten dituzten ogibideak, pertsonak, materialak, nahiz eta gaia oso konkretua dirudien, bai daka, ñabardura asko, ez? Orduan, espero dugu urte honetan, egingo diren jardunaldietak eta eragileak proposatuko dituzten ekitaldi horietan, aniztasun hori ikustea, eta nolabait azkenean ondarearen Europako jardunaldien helburua dela ondarea, zabaltzea, transmititzea eta abar, lortzea, ekimen honekin. Eta ze Goizanek esan duen bezala, azkenean Gipuzkoa osoan egiten diren hainbat kultur ekitaldi dira, urrian egiten direnak, eta 2016tik, 26.000 pertsona baino gehiago parte hartu dute, 500 ekitaldi baino gehiago egin dira, eta espero dugu urte honetan ere jarraitzea martxa honetan. Horretarako, egingo dugu eragileei zuzendutako bilera bat Santa Teresa komentuan, bertan, adibide zehatzak esplikatuko ditugu, urte honetan jardunaldietan parte hartu dezaketenak. Baita ere, egitarauaren egutegia partekatuko dugu, xehetasun guztiak, eta hemendikan gonbitea luzatzen diogu, edonor, ondarearekiko interesa daukan edonorri, bilera horretara etortzeko, streaming bidez ere jarraitu ahal izango da, grabatuta izango da, eta partekatuko dugu. Eta edozein zalantza, gipuzkoa.ej @gipuzkoa.eus helbidera bideratu daiteke. Eta ekainaren arte, jasoko ditugu proposamenak, ekimen honetan parte izateko, ez? ¿No? Decía que al final, la presentación de hoy es para hacer llegar el lema que cada año el Consejo de Europa decide sobre el cual se centran las jornadas, que este año es la arquitectura, y que, como siempre, los tres territorios, las diputaciones de los tres territorios, de manera coordinada, llevaremos a cabo bajo este mismo lema común, que en Álava, Vizcaya y Guipúzcoa verá la luz en octubre. Entonces, el propósito de hoy era un poco hacer llegar esta iniciativa, porque creemos que la arquitectura, a pesar de parecer un tema muy concreto, tiene un montón de vertientes desde el cual podemos disfrutar de ella, hacerla llegar, reflexionar y sobre todo del el patrimonio que entraña y que, como ha dicho José, muchas veces es parte de nuestro día a día y forma parte de nuestro imaginario cultural, ¿no? Entonces, para facilitar la tarea y para aquellas personas que no estén tan familiarizadas con el programa, el 7 de abril, lunes a las 9 de la mañana en el convento Santa Teresa, hemos organizado una reunión abierta a todo aquel que quiera participar, que también se podrá seguir a través de streaming, en el que explicaremos las jornadas para aquellos que no conozcan. Estará María José Tellería también con nosotros, y también presentaremos un Bueno, un pequeño estudio que se realizó en las anteriores jornadas con el equipo de trabajo de Lane, que cada año de Mondragón Unibertsitatea colaboran en este programa para acercar el proyecto a los jóvenes. El año pasado realizaron una encuesta de a 300 personas entre 18 y 25 años a los que les interrogaron un poco sobre su relación con el patrimonio y cómo veían estas jornadas en particular. Entonces, el próximo día 7 de abril también compartiremos esto, porque sí que un poco en el ADN de las jornadas también está el ofrecer recursos a estos agentes culturales también que forman parte de la red. Y luego hasta el 1 de junio estará abierto el plazo para que cualquier persona pueda presentar una propuesta para formar parte del programa, que luego difundiremos como cada año en septiembre y que esperemos que sea que tenga tantas actividades y tan diversas como en otras ocasiones. Galderarik dago? Ba, listo. Mila esker. Eskerrik asko. Argazkia.